Kaixo, gu seigarren mailako ikasle batzuk gara. Dakizuenez, gure ikastola ahozkotasuna eta bertsolaritza proiektuari sartua dago. Ahozkotasuna eta bertsolaritza proiektua orain urte batzuk martxan jarri zuten. Bertan, hasterako maiztasunarekin eta bertsolaritzak eskaintzen dituen bitarteko baliatuz irudimen diskurtsoa garatzeko gaitasuna hizkuntzekiko harreman loturiko elkarrizketako zein temarako baliabideak, arrazoiketa kritikoak eta abar luze bat lantzen ditugu gelan. Horretarako Gipuzkoako bertsozale elkartetik ikasle bat bideratzen da ikastetxe bakoitzera, zentroko beste irakasle batekin, elkarlanean proiektua aurrera eramanez. Aurrela eta urte osoan landutako jendaurrera eramateko asmoarekin antolatzen ditugu maiatzaren jaialdiak. Horretarako Gipuzkoako bertsozale elkartetik irakasle bat bideratzen da ikastetxe bakoitzera, zentroko beste irakasle batekin, elkarlanean proiektua aurrera eramanez. Hau dela eta urte osoan landatutako jendaurrera eramateko asmoarekin antolatzen ditugu maiatzako jaialdiak. Gonbidatua zaudete bertso jaialdi honetan ikusle izatera. Seigarren mailako bertso jaialdiko ordutegia honako hau da, maiatzeko 6a 5:00, 6b eta 6c 6ak eta 4:00. Agur!